Euskaraldia bilatzen duena da gehien bat euskaldunon eta euskara ulertzen dugunon hizkuntza ohiturak pixkat aldatzea, gure hizkuntza ohitura eta portaeretan astindu bat eman eta 11 eguneko ariketa sozial masibo baten bitartez guregan eta gure hizkuntza ohiturengan eragitea da helburu nagusiena. Eguraldi aldetik, ordu aldetik, argi aldetik, azkenean guzti horiek nik uste danoi eragiten digutela eta horrelako ariketa sozial bati begira ere garrantzitsua iruditzen zitzaigun faktore horiek kontuan hartzea. Orduan pixkat horri begira proposatu da aldaketa eta ematen dunez erantzuna ere positiboa ari izaten. Eta hori da jendia izena emotia, bi rol horietako den batian eta horren bitartez gehien bat badala gero urtean zehar euskariari espazio emoteko helburuak initzen dana baina gehien bat 11 egun horietan rol horiek betez euskarari pixkat plazara ekartzeko. Hau bizi, nik ulertutera haitxik hau bizi lehenengo berba hori beti euskeraz eta euskeraz jardutia. Eta belarri prest horrekin ulertzen da zuk euskera hori jasotzeko jarduna dakazula edo prestutasun hori dakazula. Orduan ikusten da azkenean lehenengo hitza hori euskeraz jaso aldozula orduan dira bi rol horiek. Rol bakoitzak ez dakala inongo zerikusirik hizkuntza gaitasunekin. Hau da, zu altzera izan euskaldun oso eta funtzionala eta euskeraz guztiz bizi, baina erabakitzia izatea belarri prest, gehien bat txapa edo rolak eragiten dulako portaeran. Euskeraz ez badaki, baina euskeraz ulertzen badu, hau bizin figura edo helburua ere bada euskerari eustia. Eta gero belarri presten aldaketa, esan duten bezala dago, portaeran. Hau da, nik euskeraz badakit, euskaraldian parte hartzen duten ez badakate behintzat euskerera ulertzeko gaitasuna eta hortik abiatuta nik erabakiko dut zela jokatu egoera bakoitzean. Noiz erabili euskera, noiz erabili beste edozein hizkuntza, egoera, elkarrizketa eta testu inguruan arabera. Orduan hor dago pixkat portaeran dago desberdintasun handiena. Entidadiek izena eman aldute euskaraldian, eurek ere kanpora begira erakusteko euskera eta euskaraldiakin konpromesua dakatela eta parte hartu nahi dutela. Esan nahi du, entidade bezala sortzen dela espazio txiki bat hor barruan, espazio horretan euskaraldiak bere presentzia, bere pisua, bere irudisa edo tokisa izatea bisualki eta espazio horren barruan euskaraldiko dinamikak aplikatzia. Ez gara oinokan gehixei ezautzen eixa da, baina bagara da 11ko talde batez profil ezberdinak, gehixen bat adin ezberdinetako pertsonak, gehixen bat hori azkenean Eibarko herrixan publiko alik eta zabalenera heldu alizateko. Ni pixkat hori gazte perfil horretatik sartu naiz, eta nire inguruan eragiteko. Eta erraxa ez, dalako azkenean gazte izan da gaztiengan eragitea, eta hori pixkat profil ezberdinak, bai. Eta ez dakit ardura baino gehiago nik emozio handixakin hartuten gauza da, orduan ondo, posik. Oinokan artikulatzen, baina gazta asamblada bat sortu dugu, oinokan ez gara gehiago mobidu, ez dugu oinokan aukera gehiago biltzeko, baina saiatu garala hori. Esan da moduan ez, azkenean elkarte ezberdinak edo talde ezberdinak parte hartze duten horren eginean, pentsa guen izan zela oso politxe gaztiek gure artean biltzia ez, gazte militantzian eta biltzen dira zen talde zein ez dianak ibiltzen elkartu alizateko eta euskaraldiari gure aletxua jarri alizateko.